Ja, esan dezagun, zeri buruz hitz egingo dugun. Kasu honetan, kodekei buruz. Kodekak beharrezkoak dira ordenagailu guzietan, eta Windows sistema eragilea sartzen duzuenean. Linuxen ez da beharrezkoa. Horretarako egin behar duzuen lehenbiziko gauza, sistema eragilea ipini eta gero, kodek paketea deskargatzea da. Eta kodek paketeak zertarako diren, edukitzeko hain zuzen aukera guztiak gure ordenagailuan edozein bideo erreproduzitzeko. Hau da, edozein filma, edozein izan daiteke ikusizko zerbait soilik edo entzunezkoa, audiovisuala azken finean. Beraz, ezinbestekoa da problemarik ez edukitzeko, ostantzean gauza batzuk ezin izango dituzue ikusi, eta hori ez gertatzeko kodek paketeak deskargatzen dira. Oraingo honetan bi aipatuko ditugu, Kalite Codec Pack eta CCCP Codec Pack. Biak dira onak, interesgarriak, lehenbizikoa topatu alduzue hain zuzen hemen, codecguide.com izenekoan, eta Wikipedian agertzen den bezala, lau zaporetan edo lau modutan eskuratu alduzue. Oinarrizkoa, estandarra, osoa eta mega. Ezaugarri guztiak hemen agertzen dira Wikipedian oso ondo, eta esan dezagun oinarrizkoa sartuz gero aukera izango duzuela hainbat kodek edukitzeko formato ohiko formatoak erabili ahal izateko zuen ikusentzunezko bideoetan. AVI, MKV, MP4, OGG, M eta FLV esate baterako. Gero estandarrak, Media Player Classic erantzen du, eta horrela lau zapore hain zuzen lau aukera horiek ikusi arte ez da. Hor daukagu aukera irakurtzeko, eta orain esan dezagun, mesedez deskargatzeko webgune ofizialetik, Codec Guy izeneko horretatik deskargatzen da Kalite Codec Pack. Beste alde batetik, niri gehiago gustatzen zaita, hau jartzen dut, mesedez, Softoniketik ez deskargatu. Arren, bestela problemak izango dituzu malwarerekin. Kendu egiten dugu hori, eta gatozen bigarrena ikustera. CCCP, hau da niri gehien gustatzen zaidana, Download, deskargatu alduzu hemendik, Combined Community Codec Pack deitzen da, beraz, komunitatean egindakoa da, software libreko garatzailek bildu dituzte kodek guziak eta guri eskaintzen dizkigute, kodek horiek hain zuzen eduki ahal izateko edozein bideo gure ordenagailuan ondo eta ikusi ahal izateko hain zuzen. Hor daukazue, gogoratu. CCCP deskargatzen dela, klik esekutatu egiten da, eta kitxo, eta jabade dituzue kodek guztiak sartuta zuen ordenagailuan. Gero VLC edo Media Player Classic izeneko horren bidez ikusi aldituzue, inolako problemari gabe. CCCP ikusten duzuenean, bere ala ikusiko duzue Sobietar Batasunean zegoen anagrama, lasai, software librean horrelako humorezko zerak egiten dira. Apacherekin gauza bera gertatu zen. Apache da gaur egun gehien erabiltzen den zerbitzaria, web zerbitzaria, mundu osoan zehar komunitaterik izugarria daukana eta mundu osoan zehar osperik handiena lortu duen zerbitzaria. Apachek ez daukazer ikusirik Apache amerindioekin, alata guztiz, apatxeren zera da adabakiz egindako zerbitzaria, Apache Server izeneko itzulpena egin genezake, hori baita, kasualitatea da dana apatxe izatea hori, eta baita software libreko zerbitzaria. Berdin gertatzen da CCCP, Combined Community Codec Pack. Deskargatu mesedez, eta erabili
zuen Windows sistema horretan bideo guztiekin problema bideoekin problemarik ez edukitzeko, bideo guztiak ikusi ahal izateko, entzun ahal izateko. Eskerrik asko zuen arretagatik.